Monik prestatuta neuzkan elementu gehienak atera dira, nik uste dut gutxi gora bera badakigula nondik joan beharko lirateken ezkerreko planteamendu batetik egungo egoera dispareko eta bidegabeko honi aurre egiteko neurriak, lanaren arloaz hitz egiten dugu, gastu publikoaz, zerga politikaz, kontua da, gero, horren barnean, diskurtsoa zarago jendearen gana iritsi behar garela planteamendu horiekin. Tardun ikustu etor sinesgarritasuna behar duela ezkerrak. Ezkerrak ezin du egin desideratun bat, ezin dugu egin hau gustatuko litzai guke honela, honela eta honela. Jarri behar ditugu tresnak hori gauzatzeko eta jendeak sinestu behar digu. Zentzu horretan, ni bat nator planteamendu orokorrarekin zineek esaten duen gaur egun dagoen disparekoztasun gehikorra, hau da, gero eta desberdintasun sozial eta ekonomikoa handiago horiek, bi elementuk sortzen dutela batez ere, ez? Batetik, banaketa primarioaren gainean, soldataren errentak eta soldataren baldintzak, enpleguaren baldintzak, ezaten dituzten, higadura, erosio etengabea, eta bestalde batetik, birbanakuntzaren alorrean, gastu publikoa, sarrera publikoen, testuinguru horretan eman den atzera pauso itzela beste garai batzuekin, ez? Alde batetik, zerga fiskal, zerga politika gero eta atzerakorragoa delako eta gastuan murrizketak eta austeritatea nagusitu delako. Beraz, bi alor horiei heldu beharko genieke. Batetik, enpleguaren alorrean, robotikak eta teknologia berriak eta ekartzen dizkigun mamuen aurrean, nik uste argi eta garbi egon behar dela gure aldetik diskurtso askoz ere ausartago bat. Alegia, robotikak edo teknika berriak edo teknologiak ekartzen duena izango litzateke aurrera pauzu bat, hau da, aurrera bideak, progresoak ematen dizkigun aukera berriak. Beti ere, aukera berri horiek ondo banatuko balira. Kontua da, aukera berri horiek gutxi batzuk beren probetxurako erabiltzen ari direnak. Beraz, teknologia berri, prozesuko teknologia berriei esker, robotikari esker eta abar, lan errazago egin badaiteke, lan errazago egin badaiteke, lan errepetitiboak murriztu badaitezke, lan nekezenak murriztu badaitezke, ongietorri. Hala ere, gizarte batek funtzionatzeko, mundu batek funtzionatzeko lan izugarria behar du.